pixka bat aurkezteko diskoa. Bigarren diskoa da, egin dugun bigarren diskoa, ukan dugu xantza elkarrekin egitea. Ukan genuen jaz elkarre estudioa sesioetan parte hartzeko. Eta horren harira proposatu ziguten diskoa grabatzea. Eta beraz, zer esan gehiago disko honetan estilo guzietarik nik uste, badia kantu oso tradizionalak edo folk estiloan, kantu gintza gutxean, edo kantu gintza tradizionalean, eta beste batzu jokeroagoak. Egan behar da nik astapen batean iten dutela kantu aski tradizionalak, gitarra akustiko batekin, eta lirikoak esaten duen bezala Angelek, iparraldeko tradizioan, eta gero taldea montatu dugularik, horiek lagundu didate, bizka bat ere elkarrekin soinu bat atseman dugu, eta musika modernoago batekin nahastekatu dugu bizka bat nire kantuak idazteko era. Zer esan gehiago, oso pozigarela emaitzarekin, eta agian gustatuko duela jeneari. Olekibintzak baduela garrantzia, beraz, kanta horien letrak baduela garrantzia, zertaz hitz egiten ditu? Zertaz dira zure olekibak eta